Resaca pasa, resaca pasa. Resaca pasa, resaca pasa, resaca pasa. Grabatzen du? Vale. Bueno, emateu hemengo zela bigarren igandez. Bai, kostata gaurko, Ez dakigu zela gozen hemen egisa zen. Ez dakit. Baina hemengoz, zuei eskaintzeko beste atal bat. Lehenengo atala, berez, ez? Bai, lehenengo benetako atala, digamos. Bueno, azteko, esan beharra dakau, gozela superpozik ze dakau superlagun honak. Bueno, dakat. Batez ere zu, bueno, eta nik, Dakau. Nik lagunak, bai. Adibidez, dakau Amaia Giguren laguntzen identitate visual danakin. Aste honetan gauza batzuk ekarri dugu Osea, berrixak. zarete gurekin bai, pausak ematen. Programa, bai. beteko dugu dena. Bitxinakaguaz. Bai. Pausoz, Programan ez? ideia, estetika dena, hobetzen jomo geha. Aizea ere ongo da hor grafismotan. Eskerik asko. Hori da, Bi hori. eskerrik asko neskak. Eta ebai kontrol estudioi eskerrak eman bixeu. Bai, horiek nire laguna dira. Hori zure lagunak. Utzi digute grabatzeko beraien estudioa. Osea, Igandero. super estudio politak atela gaina hemen. Jo, kristal argitxasuna pasada Kristonarri bada. politak Oso gaina. guai. Así que eskerrik asko kontrol estudio hori, edo Hori zin da. tatua generalin baduzu egin ere bai, pues aprotxatu da. Abetxe, eskuragai. Eta idatzi beraiei. Bai, eta beste gauza batera aurkeztu behar duna da, hau, zer da, Iker? Ba, hau da, ikusten ez bezala gurutzez josia dago. Eta hau da, resaka kita, ez? Hori da, Igandeak bueno, errazteko, errazteko. Osa, konbidatu bakoitzak ekarriko dugu bere errezaka egunetan edo igande egunetan hobetuen etortzezakon objektu edo gauza hori. Eta jongo geha errezaka kitau Hoi da. betetzen. justo. Gu hasiko geha kita betetzen, ez? Bai, Iker? bai. Orduan, ekarri deu, ez geha izan gu oso originalak egisa zen. Egia esan errex, ez? Bota egu Bai. janarira, ja Bai, normalean bai nire errezaken laguntza. rolloa hori da. Bai. Intro egin da, ja, hasiko geha, ez? Benetako programarekin, ja, hasiko geha. Baina jongo geha gaurko gaixakin, eta gaurko gaixa da igandiak, hola orokorrien. Igandeak. Gexo bat, gatoz itzetxea igandetako sentsazio horren inguruan, ez? Bai, Sentsazio txarra. normalean bai. Bai. Oso desagradabli izango noa, nik ez dut bate ondo pasatzen igandetan. Ez. Eta gaina, azken aldian igande gehiegi horrela, nik uste. Bai, eski nik uste gabezera Engantxa ditugula ratxa bat. ikertrote badakau. Bai. Eske plan bat bestian atzetik batzezat. Bai. Ez dakitzen ez Sí, ezaten. Arazoriak agu biok, bai. Bai. Denari baiet. Orduan, arazuak ez igandetan. Bai. Gaur gaina bereziki gaizki. Gaina lehenengo atala grabatu garen gaur, eta goizean ez naun naiz, hostias, gaur da, Gaur da. Igual, eukieten igande okerren azkeneko 7-8 honetan errex. Nik esan bierra dakat, dudi eukidetela momentu baten Ikerra gertuko zen edo ez. Osa, nik konfiatzen oan baetz, baina panoramia ikusitxa... Atzo ginen batera gaina. Karo, atzo bateo ginen. Bai, bai. Eta bueno, Ikusten bakoitzan batzen, ez? da, komplikazio batzuk. Jate, bai. Eta bain gatoz atal batekin, diala, kuriosidade eta dramak. Bai, nik uste nahiko argi dagoela zeinen agantz. Bai, efectivamente. Zeatal, ez? Bai, nik uste baietz, ez da asmatzeko zaila. Ez da, bagazen atalakin. Drama handixak euki ditut aste honetan, baina handixena izan da erainun pasau zaten. Zer? Baina da, Kontau. beti pasa dezaten gauza bat. Nik esan bierra dakat, lavadorekin harreman oso txarra dakatela. Oso. Bat, edo ipintzet lavadorak eta aztu etxe nahi lavadori epini detela. Bai, eta gero bigarren aldiz jarri horrez du. Claro, zeia gaizki. Usaina, Gaizki. Bai. Niri askotan pasazat nire pizukigak esatiela, ane, lavadoriak bukaude etxen eta ordua bi egun ja. Gero beste arazo bat aldeten auki ere da, lavadoratik erropakatea, ipini izeitzen, eta justo ez dakize, bai, egun hortan eurixa. Ez dakazu, osea, Bai, estarita dago? Ez, Osea, claro, do la aire librean. Ai, dorostin hori. Hori pasatzen da, osea, patixo interiorrea, baina ez da estalitza. Horitzan lota, aztuta, horra aztu noala erropak. Eta, karo, urrengo goizian esan honetan da, gabat dana eurixa hona. Eta empapau. Eta dana empapau. Zein dut, hortxe lagadet. Hortxe? Bueno, gara, denbora bat malin badiozu, egunen batera Bai, no? guztiaterako eta lehortuko, da. De hecho, gaur rata denez euskisa, Ya está. horla da.
Perfecto. Nire asmoa da sekatzia, usain hona eukitzia. Eske uriak zikintzen du, Eski bai, tio. Bai, euria ez da, en plan, ura Ja. ez zikintzen du. Baina bai. Niri bastante bronca. Eta gainea gero ere bai, eske nik da igual etxan gehien gorrotu deten gauza egiteana. Arropa jaso, Ez que niri prozesu horrek hartu, izeitzen ipini berriz taka kendu. Joder, Nacho. Nire lavadorak ez dakit nola posible ze, bizintzen lehen egian, eta orain antiguan. Eta hangoa zen ja lavadora zahar bat, eta hori zegoen, ja, pues, mierda bat eginda. Honea etorri, lavadora berria erosi, berria, eta bigarren egunean ja, Ez que benetan, holaxe da. No me jodas. Demora dara noiz ala. Nada posible, tío. Osea, gizaki iritsi da, ilargiraino, eta ez da kapaz da lavadora estable bat iteko. Osea, da beti, inoik ez ulertu bai. Ingenieroak zaute, yo hasta aquí he trabajado, gehiago ez denai. Oin dela urte batzuk mutrikun, inoiz ezataztuko, lavadoria ez joan bate ondo, ja berrixadako, baina hori zuan oso gaizko. Bai. Eta pum, zarata hortan, momentu baten entzunan, konk. Ze, kongo zer. Eta ze pasatzen. Konitzan zukaldea. Eta? Eta de repente, lavadoria kanpuan, Atera zan! Zainitzen hasi zen ja, Claro. Osea, mira, kanpuan. Osea, jaz. Bai. Eta zer, no, mila zer da. Oin zazitzen. Oin zazitzen. Osea, eta ja egun hortatik aurrera esan izan gura zuik, osea, amaita. Inbertsio bat ibarda etxean, Lavadora hau ez da ondo, susto handi bat eraman gegolakon baten, mesedez, aldago mierda. Aldago ginen. Ba ondo, inbertsio honan ikuste beti, lavadoran. Kontu ze, igual zure sustoi kantixonetako bat emendik aurre alde izan hori. Joder, te digo. Bai. Ateatzea, kanpoan, ja. Bai. Bizitzan etortzea pasillotik. Pasane, ja, familiako. Ya está, bukaudet, no? Atea inerropia. En fin. Eta hori, zuze kuriosidade kartzezu ba? Bueno, ni egon naiz behitzen, justo gaur, gure lehenengo atala, hori, lehen aipatu dugun bezala, dala Aste Santuan, ez? Eta bueno, egon naiz pixat behitzen, Aste Santuaren inguruko datuak zen nik, nago Eta, egon naiz behitzen, Euskal Herrian nola ospatzen da Aste Santua? Porque beti ikusten dugu, Sevillan, bueno, Andaluzia inguruan, Malagan, horko konpartxa hauek edo kapela hauek, nola ditzen dira, kukusklaneko bat dutenak edo, dihoazenako, horako gorri. Bai, mal rollo, Eta, ba, hemen, egon ditzen da, Balmaseda herria Bizkaian, egiten da movida bat, Via Crucis, igandetan, ikusi horitu zarraziak da lokura bat. Osea, urteren batean nik uste, juteko modukoa, egiten jendea mozorrotu, eta dijoaz egiteutena da, Jesusen azkeneko aste horren 15 pausuak rekreatu. Gurutzeraino joan, hil, berpiztutari guztia, jo jendea dijoa mozorrotuta, baina en plan de romanos, lokura bat. Eta hori komentatu nahi nuen. Bale, baina honekin sekzioa itxikeu, eta oain etorriko da gure kolaboratzaile bastante top, egiz esan. Super top. Lortu izana hona etortzia. Kolaboratzaile eta lagun. Eta lagun handi bat, orduan oantxe zarreri emango xo. Niretzat da ohore bat eukitzea gurekin hemen. Eukiko deula noizia hemen etorriko dela, ez Iker? Bai, espero baietz. Hori esan zidan hasieran. Bueno, espero deu behintzat. Seguro. Gurekin Iñigo Garamburu. Kaixo, atxaldeon pareja. Zelan! Atxaldeon. Oso guztua, zuekin hemen neotearren eta deseatzen nion etortzeko. Bai, gogotxu. Nik azteko egisa da gaur ez dut bibider pentsau zela jantzi. Baina, akordau nahi nian zuzatu zela pixkat nerviosepin. Osea, nagoan etxian dezaten noan, ui, datorrela Aramburu eta derramutako eguna. Bai. Nei, pixkat, apura ematen dit batzutan, jendekin topo egin eta esaten diatenen, ai, zemuz nijo, baino guapo nijo, tal. Eta pixkat, kritikadun postura hori hartu izanak batzutan atzea puntu bat ematen dit, eta ez nuke hola gogoratu izan nahi ez da, elke kritika hau edo, baina, bueno, zuek nere iritzi galdetzen badiazue, nik erantzungo dizuet. Perfecto. Eta han ez zurekin hasiko nahi. Ai, baina zen presio. Hombre, claro. Vale, ze iritzi zatzu. Bueno, nahi iritzen zat, oso outfit cozy ekarri datzula gaur kontan, oso goxoa, etxen lasai eta ondo eta eroso egon zaitezken outfit bat dala. Oain kolore marroian ikaspatxe egin dut eta bada torkigu, bueno, etorri zaigun eguako fuerte asko gaina. Orduan zuk hori irudikatzen duzu modu bikainen gaina. Bale.
Bai, Baiezkoa, Bai, gaur kontan. Ez que nik uste nago nire etza dela ez izango da baiez, osea, bi baiez dela izango, orduan, Ja, hain bai, baiezko rotundo claro. batan eri. Da, ja, bai, ez A ver, es que ondo dago, sí, sí. es Eta que está... zukin zein behar dut. Ez dakit, tío. Hauek, gaina bira nola da. Iker! Hau pixkat, etxe deshonragarriko brakada, sinceramente. Bai, tio, bai. Nahiko deshonragarriek usida den. Dai, barkamena geria zan. Baino, esango ez. Kontzeptu gisa, Bai, ez atzela gaizki. vale. Gustatzen zait azkenaldin damakizun rolloa zilarrezko kate txokin. Bai. 2 eurokoa. Isa da. Iker, kaltzetin horrek. Bueno, Motortxoak. Bueno, Orduan Iker zu hor txelin bonitzeko. vale. Bost batekin. Ez da gixi gore bai. Ah, Bai, vale. Eh, 6 solido bat, bai. Eskerrik bueno. asko, jode. Vale. Nota hori ospatu dizegu zehar. Bai, hoxe. Nik galdera bat dauket zuek biontzako. A ber. Eta ondorengoa da. Ba, super Huelgan nervioso. irteten zeatenen, adibidez, atzo bezalako Bai. baten, ze barruko arropa jazten dezue? Bikote auki aurretikan, Vale, vale. Vale. kaltzontzilloak, osea, igual, diguten politenak edo... Importantia da, ez, berez. Danak, basikamente, antzekoak dakat. Ez Nik dakatola... uste, Ane, zuko hiek baudeztula bain, asko esaten dola barruko arropak gure estiloi eta gure izateko erai buruz. Ikusten dut, zuri ziurtasun hori gustatzen zaizula, beraz, duda ezikiarren, beti segurora zoatzela. Eta zuri buruz Bueno, bai. Igual, ala izan, momentuan dakasun humorian arabera ere, ez? Claro. Ez igual... Zure helburun arabera, que- hor inkognita eta baldintza asko egon daitezke. Obviamente, zu bali bakezu gau hortan ligatzeko gara dituzula, igual zure ligea horre gongo delako, pentsatzen zu ondo, Ja, ze igual. kaltzontzillo Ja, jarri igual. edo, ez? Bai. Nik bai gutxinez. Bai. Ni nahiko ez zorrotza, baino bai nazi xamarra naizela barroko arropakin eta hainbat mania ditut. Hoietako bat da, ezin ditut jasan, ezin dut, kantzontzillo slip du. Vale. Hori da, hola, Ez Hola, que- bai. taka. Aika. Ez que horrekin komodoak izan behar, ez? Ezinezkoa da. nire Ez, ustez. ez. Bueno, ez ditu sekula jantzi, Baino... Ikusi du jendea horrekin jantzita. Bai. Bai. Gero, teladunek bai erabiltzen ditutela, baino ez juerga bateako. Ze iruditzen zait, norbaitek ikusi behar badizkit, izan daitekela atzeaiteko arrazoietan. Vale. Ordu, nahi iruditzen zait, juerga bateako aproposena izango litzekela, neskan partetik, bai kulero, bai tanga, soil bat, normala, balin badauku asmo berezin bat, enkaje bat sartu daiteke. Ja. Ja, Ikutu berezin bat, baino kolorekin kontu ondio zibilgarren dago. ez Ja. que... Urtarriak bat gorria, ez? Hori izaten da, Vale. bai. Nik ez da zer Hoxe izan die. dutotan. Irutzat oso... Oiola da, nik uste. Berez- Nik animatzen zaitu. Bai. Mutilen aldetik, aldiz, nire gomendiok ondorengok die. Hobe, telazkok ez izatea juergan, Vale. dana zalanga Apunto. xamar gehitzen dalako, eta hobe da gauzak bere lekun eukitzea. Ados. Bazpare. Ados. Vale. Zaulako jakite. Vale. Kolore aldetik, zuririk ez. Vale. Ja, ez que zurixa... Bai, oso arriskutsua da, Bai. Ja, Bai da. Ez dugu detaile gehiago emango inor, baina bueno. Ez baina zuri koloria ere ez da... Ez. Erakargarri xan. Ez da kargarri. Ez da. Bigote balin badaukezue. Vale. Eta ez daukezue beste inolako asmoik, Mhm. hor ja onartu daitezke, zulo, Ai. xare ja gastatutako kulero Ja. eta kantzioik, baitare. Vale, perfecto. Baitare. Ordun hoiek izango lieke nere gomendiok juergan irteteko, barreko Joder. arropa jantzi. Eskerrik asko apuntako guztia. Ez kontuan hartukeu. Bai, bai. Osea, Nik uste nahiko... Vale. Zera pixat eman? Vale, igual konpra batzuk etxea joan beharko nahi. Bai. Bai, Ba, bai. Enkaje gauzak Bai, nik erosteko. uste bai, nik Vale. igual... Bai. Vale, perfecto. Ba, nik uste honekin apunte danak hartu ditugu. Bai, nik uste jende asko komatu orduan, nire Bai. lagun asko gutxienez bai apunteak hartu Bai, dituzte. hartu danok apuntiak. Bai. Vale, Ei. Eta hau perfecto. da gure asteontako gomendioa. Ba, eskerrik asko. Super ondo. Zuei. Eskerrik Plazer asko. hutsa. Bueno, ba, oain dakauna da beste pertsona berezi bat, Bai. ilusio handixetxeguna ere,
Gurekin dakau gonbidatu bezala Ana Goitia. Kaixo. Humoregile eta komunikatzaile deskribatu dizugu. Ondo, oso ondo, bai. Lehenengo gonbidatua. Bai, lehenengoa, na. Osa, amabitxi, osa, bizkai. Bai, zea, lelengua. Bai. Zelan, Ana? Oso ondo, bai, zuek, zelan. Resakasko. Buelta ematen, programakin bai. Nik ustatzeak gitxinaka atala aurrera junala ni Hasi baino. Bai, hobeto, dena. Aurpegi hona daukazu, bueno, jau, zuen adinean resaka ez da gertzen aurpegian, nirian ja. Pixianaka badiko okerrea dena. Lehenengo eta behin, galdetu behizugu, gure resakak kiteako ekarri desun zehose aportatzeko. Por supuesto, nik gainean naiz, nik resakak izaten dituz, ateatzen naz bastante. Osa, nik nire desago, osa, nik ostiraletan gustatzen zait, lanetik atera eta lagunekin kainak hartzera jun, eta gero ni beti lusatzen naz. Osa, naz pertsona bat, ez dakina etxera juten, nina ez kotxe eskoba, osa, beti azkena. Baina, badaukat kit bat. A ber, estrenatuko dugu. Lehenengo gauza, etxera heltzen zarenean parrandatik, parazetamol edo ibuprofen olako bat hartu ur pila batekin. Lo aurretik? Lo egin aurretik. Ura asko edatea garrantzitsua. Da jaten badoz aurretik zehose, hobeto. Ja esnatzen zara beste modu baten. Baina Coca-Cola? Bai. Baina zero. Eta 0-0, zegazko hori jaura da, ez ezke 0-0 dauka gaz pila bat. Eta hori eran da, begia gorri eta holan. Netzako da, arratzaldeko saspirak eta gozu goze bat. Pekatzeko gogoa. Gozea de kotxinada, esan da, santarkeri bat eitzeko. Ba, behitu, nik ekarri dituzkizuet, pintxuak. Opa! Pintxa esan bera, pintxuak! Hau, bai. Eta nik uste hori da lakit. Bale. Bai. Eta ban jarraitzeko, hau gonbidatu danen goixeu hasiera baten, izango da igande testa. Bai. Orduan, testa da, lehengoa da, ia zela joan zure gaurko igandia. Bale. Nirea oso ondo, bitu, aukidet emanaldia goizean. Inoiz ez detin emanaldi bat, monologoa katana, goizean. Zer muz hori? Egoibarren. Mira. Izan da, zoragarri joan zen, nortzuk egongo di, al 4 y el del tambor. Osa, lauta, besta tambor. Ez torriko igande goiz baten eguraldi honekin, egon eguraldi txarrat esaten nuen, ez torriko, beteta, gehiago jarri behar zen du, jende eskaileretan eta jarreta, zoragarri Elgoibar, osa... Elgoibar gara, hostia. Baina, pasada bat, bueno, hori, egon gara bazkaltzen, egon gara ne lagunik honenan bizi dena berakin, dala zoragarri, indet barre pila bat, gure abentura kontatzen, osa, izan da. Eta gero gainea, ona etorri naz, eske nire igandia da zoragarria. Ya te digo. Esan igande oso ona. Eta gero, beste galdera bat, ia Ana Goitia zela da igandetan. Normalean, gustatzen zaigu etxean egotea lasai, baina, badoz igande batzuk igual goizeko poteora atera, eta pizkan nahazten garen. Claro. Bai, ez? Baina bai, ez gustatzen, hueltatxo bat emon, baina askotan egotenaz behar dut lasai egotea. Ez badukat emanaldirik, emanaldiak ere igandetan asko izaten ditut, hartzaldean, normalean. Ja, mitiko. Orduan, ba hori, baina bestela, behar dut pizkat relax, deskantzatu, irakurri. Zein izan da hola gogoratzen duzun igande momentu komikoena? Historia raroena, edo pasa dizu zerbait raroa, resakaz, edo... Eske nire bizitza ez da gizuzlako da. Ez dakit, eske mila... Josebari galdetzen izango, bera ni paino memoria bera dauka. Porque eske niri edo zer pasaten da. Edo zer. Jo, ba, ez dakit zein izan leiken. Ez adibidez dakat historia bat, igande bateko, igande oso random batenan ere igande raro bat. Jo nintzen lagun batekin juergan herri batea. Igande batean zinean. Zapatu. Vale. Baina, karo, hortik dator. Goizoko zazpirak edola, nire lagunak li gauzoan, gau nintzen lagun batzukin, eta zen etxean jo hartunan autobusa, eta jo nintzen nire pisoa. Bueno, baiatzen nahi pisoa, giltzak falta. Ua. Esan, zen biet. Deitzu lagunai, lagun etorri zen, eta nire lagunak kotxia zakan. Orduan, egin kotxian lo. Baina kotxian, karo, argisa sartzezan, zila goizeko orduak zian. Orduan, nik esan noan, maleteroa jongo nitzala. Maleteroa sartu nintzen, eta maleteroa nahi noan lo. Maleteroa. Itxita. Maletero txiki bat. Ola eginda? Karo, ni txiki zan, ola sartu nintzen, dana itxitxa. Wow. Ez nau nintzen igandea. Hola, claro, imagínate el agobio. Jo, pero es que, ¿cómo? Me han secuestrado eta zela mugitu alzine, oza, era hainbeste ordu. Ez nau nintzen, ez nola arnaztu. Hombre, claro, es que... Claro, hasi nintzen irik patadak ematen. Wow. Nire laguna zabala aurreko zilatan, ateazian, irikizian maletura, atean nintzen, esan, zetano jame.
Nik igande, haina rarorik ez dut eukin. Beste baten etxean esnatu eta gaztian nintzenen da, ui, norma. Ja. Atzo ze guapoa santa gaur. Bai, beste- holako asko. Ez zaizue gertatzen? Bai. Junta, ikusten, munduko, Jacob Elordi. Que maravilla, Brad Pitt. Da esnatu rengoen da, igual berak bai, en plan, Naomi Campbell. ¿Me entendí? Pues bueno. Ez daiz, bai. Bai, hori pasauta, bai. Bartzelonan esnatu, lagun guzti pixu batera, eta nik azkenan beste pixu batean bukatu, eta esnatu Bartzelonan, baina beste puntan, mobila itzalita, eta plan, atrakalera, de repente, mobila bateria gabe, ¿dónde cojones estoy? Eta nola joan behar naiz, eta nekan autobusa ordurik Donostira. Eta metroa, ¿cómo voy a la estación de Sants, por favor? Pues coges, korrika, bai. Benetan, baina, bueno, ni punto. Mobil gabe, eta Bartzelonako... Bartzelona. Atean nintzen, eta negon, nun cojones nago? Baina, ez du aldi, ez dakit norekin nahon, nun nahon. Bai. Hau esan, jo que sé. Aurrera, eta iritsi nintzen. Hemen zaude, eskerrak. Hori, lege hori beti azkenean, ez du importa nola juergan azkenan beti bukatzen zula etxean. Osea, altzea preocupatu momentu baten itxiko zehala, así que... Aiauko zera, momentu batean. Oso, maleteroa, no? Igual urrengo monologoan sartuko da. Behin, maletero bat, inulo. Ai, ama, eski adibiz, monologoa komentau zula, askotan, adibiz, hola, komentatzen lagunekin eta bar, hartzen duzu lagunen historixak edo lagunekin pasautako gauzak eta hor komentau. Bai, ni normalen komentatzen duten dana, egia da, osea, niri gertatutako gauzak dira. Bai ez zuri. Bai, nik... Osea, autobiografiko bastante monologoa, Bai, nik asko biluzten nire monologoan, bueno, eske nire bizitza kontatzen dut. Eta zuri, adibidez, inoiz pasatuz, ezken erostez izango zen altza boltza batea. Eta bihurra hori eukitzia ia, batek ingodan barre. Bildur hori askotan egoten da, ingo batek, eta gertatu, bai. Noiz bait, pues, leku baten, igual itxiagoak direnak, eske batzuk lotzatu egiten dira, txalo eta berri egitea. Bai. Ko jendia ez dituta, igual bakarrizketarako, lehenengo aldiz bakarrizketa bat, ez dakize, eta patian bat azitzen, ez da izan musika jarri nun, da bera, ahondokoak, emaztiak edo, amak edo, ez da, danik, segi, osea, batek engo dau txalo, animat, zaskotan musika jartzot eta venga! Baina orokorrian, publikoa pasada bada, ni oso posik nago. Da gero jendean feedback, da gero jendeak zenbat eskertzen da ben. Ze, jendeak esan dizun, azke, pixe, zagutzen da jende? Bai, literal, bai. Edo ikusita, sudaderakin, negar malkoak entzeta, hori baino gauza, Hori lortzea. hori da, Eta orduan, urrengo fetxak jendeak ikusi. A ber, dirriak 17an egongo naz Kubiken Gasteizen. Ala, kubik! Etorri danok, 24an Andoainen. Bira, hori igual bai. 26an behar bada Lesakan ikuste daukala. Osea, 26. Badaude hor batzuk. Lesakan, resakakin. Bueno. Nik Iker eta bereitz jokuak, ez bueno. No, zube basada orduan. Sí, aprobetxatu igandeak, ez? Hori da konkursioa, igandeak... Testigabe, hemen entzutzen dagoena baten bat resaka emozionalakin, fizikoakin edo baldin badu, amendikan gure partetikan, bueno, babes dana, gu igual gozela. Besarka da bat, ez? Besarka. Ni freska nau. Anan energisa dana zinetzat. Bi bertxioak dituzu, así que... Eta horixe, honekin. Placer bat izan dela, zorionak. Zuen ibilbidea oso luze izatea espero dut. Zeragarri zasari. Mila esker zuri etortzeagatik, eskerrik asko. Bueno, honekin listo, utziko zaitxuego. Bai. Eta urrengo atal baten gozez. Bai, urrengo igandean. Hala. Urrengo azter arte, muxu. Agur danoi. Resaka pasa.